Kaixo, gaurko bideo tutorial honetan ikusiko dugu nola ikusi gure ikasleen evoluzioa, gure ikasleen kalifikazioak gure Moodleko ikastaron zehar. Orain arte eduki proiekt sartu diteu, bideo bidez edo bideo gida bidez. Ikasi genuen baita ere eduki interaktibok, H5Pkok nola sartu, eta aurrerago ikusiko dugu galdetegiak edo beste hainbat jarduera mota sartzen. Orduan, lehendabizi interesatzaiguna da egian da, ze nota edo zenbateko kalifikazioa duen, adibidez, ekintza interaktiboetan gure ikasle. Hortako ingo deuna da, dagokion ikastaroa jun, adibidez hemen dauket bat, geria ikateak tolosaldean, beti erabiltzetena. Eta irakasle hoi eskubiko zutabe honetan, irakasle geanak, dugu aukera bat, ikas emaitzak izenekoa. Kalifikazio liburutan ere badago aukera, baina ikas emaitzak izeneko hor klikatze baldin bazue. Hemen iskin honetan ikusi izeneko botoi bat azalduko zaizue. Klikatuko dut, eta hemen azaltzeitena da, kasu honetan ikastaro honetako ikasle zerrenda, matrikulatuta dauden ikasle zerrenda, horretik da importantean ikasleak matrikulatuta egotea. Kasu honetan bi matrikulatu nituen, bi ikasle, eta azaltze zaitena da, beraien notak hainbat jardueratan. Adibidez, lehenengo jarduera honetan, ez dago ezer jarrita, baina hemen baneuken H5Pko da jarduera interaktibo bat, eta hemen ikustet ikasle horrek jarduera hortan, adibidez, hitz zopa hortan, azkenengo saiakeran, lortutako emaitza. Ikaslean hau sartuko balitz, beste saiakera bat itea eta nota altugoa atera, hemen azalduko litzake nota altugoa. Ikaslearen azken saiakeran nota bajua azaltzen da, hemen agertuko litzaioke nota bajua. Orduan hemen azaltzeizkit ikasle horren notak. Badaitu gainoken jarduera batzuk edo betetzeko edo nota jartzeko, haiek utzik geldituko dira. Orduan, idea bat ikusteko nota zenbateko kalifikazioa duen jokoetan. Hau honek balioko digu nahi baldin badeu kalifikazioa lortzeko, kalifikaziorako, baina hortako ikaslei esan inbertzaio espreski jardura hortan, jardura edo joko honetako emaitza kalifikazioako erabiliko dugu, edo beste gabe balioko digu ikaslei feedback bat emateko. Ikusi duzuen bezala, hainbat aplikazioetan feedbacka automatikoki eman dezaket, baina galderak orokorra die, galdera estandarra die, 7tik gora atatz bali mazu, zorionak, eta ez dakiz zer, 5tik 7 atatz bali mazu, ondo, baina justu ibilizea, 5tik 2 atatz bali mazu, ez dakiz esaldi komodin batzuk jartzea eusket denantzako, izango litzeke feedback automatiko bat ematea, aplikazioen araberakoa. Beste gauza da, guk eman diezaioken feedback personala ikasle bakoitzei, gurea irakasle bezala. Batek ez du besteak entzen, osagarritie. Orduan, aplikazio bakoitzek bere feedbacka eman dezaukea, baina nik erabilizaket posta adibidez edo bideokonferentzie, ikaslei feedback bat emateko. Hemen ikusten zuen bezala emaitzak, pasako naiz beste ikastaro bate hemen, berdin da, hau da hardware oinarritakoa, eta hemen da baitere ikas emaitzak, esan dizuetena, hemen txedau ikusi atala, eta hemen azaltzeie ikasle zerrenda, eta posible dut ikusteie emaitza hori ardura pilo bat goenek enota jarri gabe, eta azalduko zaizkit igual hemen, galdetegi batzuk, ebaluazio batzuk, autoebaluazio batzuk, beren notakin. Kontu nizan, Moodlek eskaintzi gula aukera, irakasleok egutzen kalkulo horri hoi, notak kalkulatzeko tala, bakuitzek, denok, nik zet irakasle guztik eukitze dula, Moodle bidez ireko. Ez dakio inbeharrik derrigorraz Moodlekin, baina gero adibidez, hemen notak bali mauzke, notai pasako ditut gero nire izan ezkioz nire kalkulo horria. Zeakin FZ-en baita ere, beste hainbeste, ezin aplikazioetan, noski FZ-eko guen utxik izango deu, baina ikasen baitzak ikusitakon, ikusiko nuke asteroko jarduratako nota, ikasle guztina. Aurrego ikasiko iteu, ikusiko dune bali maitu ze evidentzik gehiago lortu ikasleen kalifikaziorako edo feedbackerako, ikusiko deu
eduki interaktibotik aparte badaudela beste jarduera mota batzuk aukera gehiago ematezkitenak. Bai, tarten izango ditut galdetegiak, non posibleten esatea saiakerak zenbatiko izatea dauken, da saiakera bakar bat, nota gora, penalizazio dauzkenak, aukera gehiago ematezkitenak. Bai, baitare ezaztu, nik jarduera bat jartzetenen, bai, adibidez hemen dauzkezue ekintza interaktiboak. Ekintza interaktiboek erabilitzaketela ikasleak bere ezagutzan sakontzeko, beste gabe, eta beti igual irikita dauzket, hau da, auto-ikaskuntza, beak autorregulatutako ikaskuntzarako, baina nahi izan ezkioz, nik posibleet horietako bat, esatea, ikasle, jaizu, hitz zopa, egongo da irikita, biharko unez, goizeko 8 ordu bitarreta, osa ezazu, bai? Eta gero hori posible dut ezkutatzea, bai? Ezkutatze bali mat, ja ikaslek ez du ikusten, ez luke aukera eukiko gehiago sartzeko, bai? Edo adibidez esan dezaket, bete ezazu falta eritza, jarduera hau, bihar goizen ikasleok denok 8 9 bete hau, eta gero 9 nik posible dut istea, eta aukera gehiago ez izatea, bai? Orduan badakizuen honek ikus ditzakegun lortutako kalifikazioak.